Aurtengo Ugarteko jaiak berrikuntza batekin datoz, pasaren urtean 3 egun izan ziren eta aurten 4 izango dira. Astelenean bai ekintzak egingo dira. Eta uste dugu adin guztietarako ekintzak prestatu ditugula, gazteentzat kontzertuak prestatu dira, horren adibide Akerbeltz, Lukiek, Dupla, DJak eta bar. Baskaria bai prestatu da. Honetan uste dugu adin guztietako jendea gerturatuko dela. Eta esan bezala umeentzako bai ekintzak antolatu dira. Umeentzako ekintzak edo ekintza gehienak basoa espazioan antolatuko dira. Ugarte auzoko Gregorio Marañon ikastetxeko espazio bat da. Bertan Kirikinok proiektu potente bat du eta uste dugu entzutetzua izateko edo jendeak batez ere espazio ezagutzeko bertan burutu behar direla umeentzako ekintza gehienak, ez? Gero ere larunbateko herri Baskaria, auzoko jende nagusi, gazte eta umeen elkargunea izaten nahi dugu. Eta bide batez, bertako ekoizleei garrantzia emanez, burutuko den menua, bertako izan Laudioko, batez Laudioko ekoizleen produktuekin osatuko da. Animatzen zaituztegu Ugartera bertaratzen, ez bakarrik gauean, egunean zehar bai, ekintza asko daude. Eta esan bezala egitaraua nahiko potentea dela uste dugu eta danok oso gustora egongo garela uste dugu.